Beno, nik uste dut hauteskundeak erakusten dutela Euzko Alderdi Jeltzalearen espazioa kontsolidatzen dela Donostian. Orain dela 4 urte agertutako espazio hori ez dela anekdotikoa eta beraz proiektuari baieztapen bat ematen zaiola. Kauza bera gertatzen da Euskal Herria Bildurekin, bere espazio horren kontsolidazio bat ematen da, hirugarren indar izatetik, bigarren indar izatera pasatuz eta beraz proiektuarekiko atxekin bat ere badago. Nik esango nuke Alderdi Popularraren kasuan Senperren kanpainak funtzionatu duela, bere politika egiteko modu alternatibo horrek emaitza onak eman dizkiola Donostian, eta ikusi beharko da noraino horrek eragiten duen erkidegoko Alderdi Popularrean edo ez, zer ondorio izan ditzaken. Elkarrekin Podemosek ere pozik egoteko arrazoiak izan ditzake Donostian, ez dakit horren beste lurralde osoan edo erkidegoan, baina Donostian behintzate bere posizioa ere kontsolidatu duela dirudi, eta alderdi negatiboena segurazki alderdi sozialistarentzako da, ezta? Emaitzak hobetu ditu gainontzeko lurraldeetan, gainontzeko hiriburuetan, eta Donostian berakada nabarmena izan da, ezta? Hauteskunde aurretik esaten genuen, segurazki Gaskoren lidergoak zerikusi handia izan zezakela alderdi sozialistaren emaitzetan, alderdiak hor tiratzen zuelako eta hautagaiak ez zuelako hor elementu bereizgarri bat izaten, eta hemendik aurrera hausnarketarako momentua ireki beharko da alderdi sozialistan, ezta? Beraz, aurpegi alaiak ikusi genituen atzo alderdi gehienetan, eta aurpegi ez horren alaiak alderdi sozialistan esango nukenik.